Hor zaudete. Zer, historia bat entzun nahi? Historia hau, oraintxe bertan gertatzen ari da gure herriko kaleetan. Guztia, duela 10 urte hasi zen. Gure protagonista, bere izenak bakero esan nahi zuela jabetu zen. Hor sortu zen, Unai McLean. Bai, bizio azakeat. Unaiek misio garrantzitsu bat du eskuartean, eta kalera jeistea erabaki du. Westerra konkistatu behar du. Westerra! Baina lehenik, diru atera... Emaitak, dirua! Eta saloira, indarrak hartzen. Taina whisky bat! Iretzat ez dago whiskirik. Nola ez? Tirokatuko hau! Tiroketa? Baldakik nor nauken ni. Danilo Martínez! Mende baldeko pistolari azkarna nauk, kondaira bat. Olapotoko azken indiba nik hil nian. Kampoan neurtuko izkiago indarrak. Behin arerioa garaituta, Westerraren bila segi dezake Unaik. Laguntza! Diro arte, nire lain. Agur Unai. Wester pakete bat mesedez. Guk ez Wester, guk Chester. 10 €. Hau izan da guztia. Dirudienez, gure heroiak ez du Westerrik lortu, baina bai, Chesterra. Aia puta mierda.